ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Barka jauna zure herriaren zorrak eta gure aurreriaren gatik pekatuaren lokarrietan bai gaude zure bihotzonak aska gaitzala, zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez zure ginen eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Honela mintzoa Jeremias. Marmar hauek entzuten izkion jendeari. Beldurrak nun nahi. Sala ezazue, sala dezagun. Nere adiskidek berak ere begira dauzkak. Ni noiz eroriko eta giruratzean dugun eta menperatua egingo dugu hartu eta bere ordaina emango diogu. Baina nerekin daukat jauna, gudari indarzu. Erori dira nere etxaiak eta ez zaizkit gainduko. Beren asmoak ezin bete dituztelako. Behin ere ahaztuko ez den lotsa gorria izango dute. Diren guztien jauna zintzoan aztertzen. Ez bihotzaren barne muineretan ikusten duzuna. Ikusi dezatela nik haien kontrako zure bedekatua, zure gain utzi dut nik nere hauzia. Kanta jaunari goratzue jauna, arrek eskatu du gaiztoen eskutik behartuaren bizia. Jaunak esana. Aldiatan judutarrek harriek hartu zituzten Jesusi harrika emateko. Eta Jesusek honela esan zien, ekintza honik asko egin dut, nik zuen aurrean, aitaren izenean, hoietako zeinengatik harrikatzen nauzue. Haiek erantzun zioten, egite honengatik ez, baino birauarengatik harrikatzen zaitugu. Gizon izanik zure burua jangoiko egiten duzulako. Jesusek erantzun, ez aldago idatzirik zuen legean, nik esan nuen jangoiko zeraten. Jangoikoaren hitza etorri zitzaienei, jangoiko esaten bazaie, eta liburu santuak ez dezake hutsegin, aitak sagaratu eta mundura bidali duenarentzat birauka ari dela diozu ezuek, jangoikoaren semea dela esan duelako. Nire aitaren ekintzak egiten ez baditut, ez sinistu neri, baina egiten baditut, neri ezpada ere sinistu nere ekintzei, jakin eta ezagutu dezazuen, aita nigan dagoela eta ni aitagan. Berriz ere, baitu nahi izan zuten, baina ihes egin zien eskuetatik, eta berriro Jordanez beste aldera joan zen. Joanek lehen bataiatzen zuen lekura eta gelditu zen. Asko bildu ziren harengana, eta honela esaten zuten. Joanek ez zuen ezaugarririk egin, hala ere, Joanek honentzat esan zuen guztia egia zen. Eta han askok sinistu zuen harengan.
Jaunak esana. Bi hitz bakarra, gaurkoan nahi dezutenok behintzat, gaixoen olinadura hartzeko aukera daukazu. Eta pentsatu behar dugu, Jesusek sakramentu guztik utzi zizkigula guri lagungarri bezala. Nik esako nuke batez ere bi dimentsioetan edo bi errealitateetan, bai gure salbazio edo betiereko bizirako, baita gure mundu hontako bizirako ere. Pentsatu behar dugu, sakramentuek laguntzen gaituztela zerura joateko bidean, baino baita ere lurrean munduan bizitzekoan ere. Los sacramentos nos ayudan en esa doble dimensión, tanto en la vida eterna como para la vida terrena, para la vida temporal de este mundo también. Jesús quiso que la acción de Dios fuese beneficiosa para nosotros, no solamente, que también evidentemente desde un plano sobrenatural pensando en la vida eterna, sino también para nuestra vida terrena, diaria, de la misma manera que Jesús nos hablaba con palabras de vida eterna, pero también con palabras del vida de cada día, también los sacramentos tienen esa acción beneficiosa en los dos sentidos. Y un ejemplo de los más claros lo vemos en la unción de enfermos. Cuando celebramos la unción de enfermos, lo primero que pedimos, y todas las oraciones van dirigidas a eso, es la salud corporal. Muchas veces, porque antiguamente, antes del Vaticano II, se solía hacer como extrema unción, es decir, se esperaba casi hasta que ya la persona casi ya no podía más y entonces llegaba el sacerdote con los monaguillos y tocando los chincharris por el camino y iba y le daba la extrema unción y casi siempre ya estaba muriéndose y se moría entonces. Pero digamos que el Vaticano II ha querido incidir en la importancia que tiene también la salud humana, que Jesús estimaba tanto. La mayoría de milagros de Jesús son curaciones de salud humana. Una persona que tenía lepra o que tenía parálisis o que tenía... Y Jesús curaba, porque la salud humana es un bien estimado por Dios y que quiere que nosotros también lo cuidemos y tratemos de tener una vida lo más saludable, lo más agradable posible desde el punto de vista humano. Y por eso lo primero que se pide en la unción de enfermos, ahora la Iglesia prefiere decir unción de enfermos y no extrema unción, es un cambio terminológico pero que significa mucho, lo primero que pedimos es la curación, la sanación de la persona enferma. Por eso la Iglesia, digamos a decir que después del Vaticano II quiere que se haga no cuando una persona está muy mal, también pues si no se ha dado antes está bien dar entonces, pero intentar hacer antes, para que sea una ayuda, una fuerza en la época de la enfermedad y además pidiendo esa sanación. Muchas veces tenemos experiencia de muchas veces que damos unción y luego la persona sana y vive un montón de años y es una cosa muy bonita también, porque es lo primero que pedimos, pero también sabiendo que no estamos en este mundo para siempre y que pedimos a Dios también cuando nos toque la hora, pues que nos dé también esa vida eterna. Se piden las dos cosas en la unción, pero primero pedimos la salud corporal. Por eso ahora vamos a, sin más dilación, vamos a celebrar para aquellos que queráis, los que estéis así sentados, pues alguno no quiere, dice yo no quiero, y también los que queráis recibir, no hace falta tener enfermedades terribles ni nada para recibir la unción, basta pues tener algunos años o un poco algún achaquillo y tal para poder recibir. Entonces, los que queráis, luego venís, nos pondremos Santi y los dos, nos pondremos luego ahí en dos filas y el que quiera se levanta y viene, o levanta la mano y vamos y le damos en su sitio. Hola, ingo dugu beraz. Dereikatua zu aita hau guztiruna, gure jangoikoa. Gugatik eta gu salbatzeko biali zenuen mundura zure semea. Dereikatua zu Jesu Kristo gure jangoikoa, aitaren seme bakarra. Gizakien artera jaitsi ziren eta gure gaitzak sendatu zenituen. Dereikatua zu Espiritu Santu laguntzailea gure jangoikoa, zuk laguntzen gaituzu eta gidatzen, eta zuk sendotzen duzu beti zure indarrez gure gorputzaren aurreria. Jainko guztiz ona
Espiritu Santuaren grazia hartuko dute orain fedean zure zerbitzari hauek. Oliadura honek eman dezaiela laguntza beren eginetan eta indarra beren aurrerian. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta gai emango digu, nahi duten. Oliadura santuaren bidez eta bere aturri handiari esker, laguntza itzala jaunak Espiritu Santuaren graziaz. Amen. Eta pekatutik aterata salba zaitza eta bizkortu. Oliadura santuaren bidez, Oliadura santuaren bidez eta bere handiari esker, laguntza itzala jaunak Espiritu Santuaren gracias. Amen. Eta pekatutik aterata salba zaitza eta bizkortu. Cornelio de esta unción y por su gran misericordia, caído el Señor por la gracia del Espíritu Santo, y librado del pecado que te salve y te fortifique. Oliadura santuaren bidez eta bere erruki handiari esker, laguntza itzala jaunak Espiritu Santuaren
Eta misterio honetan sarri parte hartzeak salba gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guztidu beti eko horri. Guk zuri eskerrak ematea, nahi behidezu, penitentzia eginez eta janeranetan neurri hartuz. Horrela, gure pegatari arrogelia ezirik eta gose direnik jateko emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, gainero guztiekin batera, bihotz batez, goresperau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, dira guztiek. Santu egizkizu badago gitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afarroa berdin kalizaturik, berrizen eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldalean zure zerbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santu
espirituak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramaztu maitasun osora Francisco Gurita Santorekin, Francisco Goigozenarekin eta biz gizon guztiekin batera. Gogoan izan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Maria Urbieta eta hildeko guztiak ere. Ahal izazu zeu berpegi ere nabitan. Erruk izakizkidu arrain gu guztio betiko bizitza egitzen izago. Pangoikorera Maria Virginia Duastorekin, Zera Jose Santorekin, Apostol Santoekin eta gizaldu guztietan, zure adizkide izan diren Santoekin, haiekin batean gure ez etzago. Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztuen hori Espiritu Santoarekin batean, oste da hiltzara guztiak gizaldi eta gizaldietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun, gure eta zeroan zera, santu izanerik zure izena, eta horretik zure benenoa, egin berezik zure nahiak, zeroan zera gure ere, emain zuzoan gurtako gloria, barkatu gure zorrak, gure lehenko ez zorrenik zarkatzen egin bezero, eta ez jauna, gaitz guztietatik ebali duzu pakea gure bunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Berira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoarekin dotxa, Hona hemen jangoikoaren ditu, sauran munduko pekatuak kentzen duena zorion suak jaunaren dituak.
hartu dugu sakramentuaren babesak jauna, ez dezaigula inoiz hutsegin eta urrun ditzala gugandik kaltegarri guztiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zuekin.